Chalaren azken sakea, txalo artean, bederatzitik, Jaso Beroitzek. Atzera zubietak. Ongi Beroitz. Urrundik, baina ongi markatu alere. Atzera eman dio Galanta, zubieta, bolea zeutxi, bikain. Eta hau ezker orman gora joan zaio urrutiko etxeari, amaitu da partida. Hogeita bi eta amairu, seina berdintzea lortu dute. Gero pixkatxo bat urbildu dira, baina gehiago izan dira Xala eta Zubieta. Aitor Ongi galdu ere egin ditu batzuk, hor azpiko pilota horietan, eta hor beti kostatu izan zaio, eta gaur ere bai. Eta aurrean berriz ba Xalak lan ikuskarria egin du. Gaur izar handi baten distira izan du Xalak, egun handietako Xala izan dugu. Eta hortxe da lekuindarra lapurtarra Elena Azpeitiaren ondoan, aurrera Elena. Bai, eta Txema Urrutia medikoa ari zaio, hain justu. Hemen reflexa edo kolpean ematen. Ibs, zorionak. Bai, mesker. Bueno, binakako zure seigarren finalerako bidean, pausu garrantzitsua. Bueno, ez da, gitorenik asko gelditzen da, ez? Bueno, egia esan beti hobeto da lehen puto hori lortzea, baina, bueno. Horrenik bi partidu gelditzen dire eta bi partidu oso zaiak, ez? Joanen kontra ez dakit sartu edo ez, eta gero ez, astetik Aimar izango dugu, eta gero joan, ez? Eta hor dut, bueno, horrenik asko falta da, eta behar dugu hola segi, ez?